Bideo honen bitartez, Moodleek dituen oinarrizko aukera batzuk ikusiko ditugu. Plataforman sartzeko, aurretik bidali dizkiguten erabiltzaile eta pasahitza sartuko ditugu. Behin plataforman gaudela, pantailaren erdialdean ikusi ditugu matrikulatuta gauden kurtsoak. Hau da, sarbidea dugun kurtso guztiak agertuko zaizkigu. Kurtso bat existituko da matrikulatuta gauden materia bakoitzeko. Materialen bat faltan bota eskero, ez jarri harremanetan zuen tutoreekin, arazo hau ahalik eta azkarren konpontzeko. Matrikulatutako kurtsoez aparte, kurtso orokorrak ere azaldu aldira. Kurtso batean sartzeko, izenaren gainean klik egin eta bertara sartuko gara. Kurtsoaren itxura irakasleak aukeratutako diseinuan araberakoa izango da. Normalean, erdialdean, material, errekurtso eta aktibitate guztiak egongo dira. Eta alboetan menu blokeak egongo dira. Batzuetan bistan eta beste batzuetan izkutatuta egongo dira. Hasiera batean ez dugu Moodleen inguruko ezagutza askorik behar, berarekin lan egiteko. Horregatik, orain laburbilduko ditugu hau erabiltzeko beharrezkoak diren oinarrizko ezagutzak. Hasteko, gure profilaren datuak egiaztatuko ditugu eta gure profilaren irudia ere aldatuko dugu. Horretarako, gure izenaren gainean jarri, aukerak eta editatu profila klikatuko dugu. Hemen gure profilaren datu guztiak ikusi ditzakegu. Guretzako garrantzitsuena e-posta helbidean gure fakultateko posta helbidea agertzea izango da. Hona helduko bai zaizkigu, bai kurtsoko nota, abisu eta mezu guztiak. Ondoren egiaztatu ditzakugu beste datu denak, ea guztiak ondo dauden ikusteko. Gure erabiltzaile irudia aldatzeko, erabiltzailearen irudia atalera joango gara, eta hemen gehitu botoia sakatuko dugu. Beste leiho bat zabalduko zaigu, eta hemen selekzionan artxibo aukeratuta, gure ekipoan dagoen edozein irudi aukeratu dezakegu. Bat aukeratuko dugu, zabaldu, eta igo fitxategi hau botoia sakatuko dugu. Behin hori eginda, irudia plataformara igota egongo da, hemen ikusten den bezala. Orain, gure profilean irudia agertzeko, profila eguneratu botoia sakatuko dugu, eta ikusiko dugu jada gure profilean irudi hori txertatua izan dela. Behin hau eginda, hasierara joango gara, hasiera botoian sakatuta, eta berriz ere kurtsoan sartuko gara, izenaren gainean klik eginda. Sarri erabiliko den errekurtso edo baliabidetariko bat foroa izango da. Esan beharra dago, mota ezberdinetako foroak daudela eta mota horren aukeraketa irakasleak egingo du bere beharren arabera. Motaren arabera, irakasleak bakarrik idatzi ahalko dituen foroak egon aldira, edo irakasleak eta ikasleak idatzi ahal dituen foroak egon aldira. Baita ere, foro hauetara harpidetza ahalbidetzen duten foroak eta harpidetza ahalbidetzen ez duten foroak ere egon aldira. Orain, foroaren adibidea ikusteko, frogatako foroa erabiliko dugu. Horretarako, foro atalean, frogatako foroaren gainean klik egingo dugu. Hemen foro honetan dauden mezu guztiak ikusi ditzakegu eta ondoren mezuak erantzun edo eta mezu berri bat idatzi dezakegu.
Mezu berri bat idazteko, mezua idatzi botoia sakatuko dugu. Ikusten duzuenez, mezua posta mezu baten tankerakoa da. Gaia idatziko dugu. Eta ondoren, mezuaren gorputza edo testua idatziko dugu. Azpian dituen aukerak ikusiko ditugu eta honen arabera fitxategiak erantsi edo eta eztabaidaren harpidetza ahalbidetuko dugu. Mezua egoteko, mezua forora bidali botoia sakatu. Eta sistemak edo plataformak bertan mezu bat aterako dugu. Bertan esaten du, 30 minutu ditugula mezua aldatzeko edo ezabatzeko edo beste norbaitek ikusi aurretik. Hau egiterakoan plataformak mezu bat aterako digu. Bertan esango du 30 minutu ditugula mezua aldatzeko edo ezabatzeko. Beste edozein pertsonak ikusi ahal baino. Hau egiterakoan plataformak mezu bat aterako digu. Bertan esango du 30 minutu ditugula mezua aldatzeko edo ezabatzeko. Beste norbaitek mezua ikusi baino lehenago. Denbora tarte honetan mezua ikusi ahal izango dugu, baina beste erabiltzaile guztiak ez dute mezua ikusteko aukerarik izango. Bestalde, mezu bat erantzutea nahi badugu, mezuaren gainean klik egingo dugu eta ondoren erantzun botoia sakatuko dugu. Lehen bezala, datu batzuk betetzeko aukera izango dugu. Eta behin hau beteta, mezua forora bidali botoia sakatuko dugu mezuaren erantzuna bidaltzeko. Horretarako, mezua erantzungo dugu. Eta mezua forora bidali botoia sakatuko dugu. Ikusiko dugu, mezuak bate bestearen azpian agertzen joango direna eta ur-jauzi edo kaskada itxura bat jarraitzen duela erantzun guztiak biztaratu ahal izateko. Ikusten duzuenez, foroak ez du inolako konplikazio. Orain berriz, hasierara joateko, hasierara botoia sakatuko dugu eta kurtsoaren gaina klik egin dugu. Segidan, erakutsiko ditugu plataforma gehien agertzen edo erabiltzen diren errekurtso edo baliabide desberdinak. Hemen ikusten denez, errekurtso edo baliabide mota desberdinak daude. PDF-ak, Word-ak, webguneak, edo eta txertatutako bideo edo dokumentuak. Honelako baliabide bat zabaltzeko, beraren gainean klikatzea nahikoa izango da. Irakasleak aukeratuko du errekurtsoa orri berdin edo ezberdin baten zabaltzen den. Adibidez, PDF-an klikatuko dugu eta ikusten dugu PDF-a zabaltzen duela orri berdinean. Atzera joango gara. Komentatu behar du Word edo ofimatikarekin zerikusia duten errekurtso edo baliabideak txertatzen badira, hauek ikusi ahal izateko beharrezkoa den softwarea gure ordenagailuan instalatuta egon behar dela.
Web horrien kasuetarako berriz beharrezkoa dena defektuz instalatuta dator. Web horri aldean klikatzen dugu eta ikusten dugu zelan zabaltzen duen webgunean nabigatzailearen bitartez. Ikusten dugunez, bideoaren gainean klik eginda, nahikoa izango da hau bistaratzeko. Azkenik, esan ere, beste hainbat errekurtso edo baliabide daudela. Audio edo tokaz adibidez, baina orokorrean edo gehienetan erabiltzen direnak orain aipatutakoa dira. Bukatzeko, Moodleko tutorial edo gida txiki hau atasa bat zelan igotzen den erakutsiko dugu. Horretarako, atasak atalera joango gara eta eskutxoa eta dokumentua duen ikono edo izenaren gainean klikatuko dugu. Bertan, ikusi ahal ditugu zein den atasaren deskribapena eta baita zeintzu diren berau igotzeko epe muga. Atasa igotzeko gehitu botoia eta ondoren gehitu botoia eta igo nahi dugun dokumentua aukeratuko dugu. Behin dokumentu hau aukeratuta, igo fitxategi hau botoia sakatu eta ondoren gorde aldaketak botoia sakatuko dugu. Orain ikusi genezake gure fitxategia bidalia izan dela. Irakaslean eskuetan gelditzen da atasa bat behin bakarrik igo alden edo ez, edo eta atasa behin baino gehiagotan igo daiteke. Baita ere, erabaki aldezake atasa bat epe mugaz igo alden edo ez. Baita jarri dezake zein den atasa horren tamaina maksimoa, fitxategin bota eta beste hainbat aukera. Kurtsora joaten bagara berriz ere. Ikusten dugu ez dagoela beste inolako konplikaziorik kurtsoa jarraitzeko eta honek erabiltzen duen errekurtso eta baliabideak erabiltzeko. Honekin, gida txikia amaitutzat ematen dugu eta espero dugu oinarrizko kontzeptuak hartzeko baliagarria izango zaizuela.